Eta gaurkoan arte kontuak izanen ditugu mintzagai, Ziga Fundaziotik hementxe daukagu Peio Fernandez Oiaregi, Ziga Fundazioko idazkari, arratsaldean eta ongi etorri. Bueno, konta iguzu, fundazioen inguruan, Javier Ziga protagonista margolaria daukagu, duela gutxi gainera bere azkeneko alaba Gurutze Ziga hilberria da. Konta iguzu nor den Javier Ziga eta ze protagonismo du Nafarroan pertsona honek? Bueno, lehendabiziko lehen eta behin pixka bat testu inguratzeko eta pixka bat omenalditxo bat egiteko gure Gurutzeri hilberriari. Bueno, Gurutze Ziga izan zen, geratzen zen familia Zigaren gandik alaba bakarra, 1924an Elizondon sortua, bere aita Javier Ziga margolari handia eta orain berataz mintzatuko gara, eta bere ama Eulalia Ariztia etxekoa Elizondokoa, ezta? Beraz, bere anaiarekin sortu zuen fundazioa, Ziga Fundazioa, haiek ez dute izan seme alabarik, bera ez dago ondorengorik, eta orduan haiek ikusi zuten beharra segida emateko eta pixka bat Javier Zigaren figuran bere tokian jartzeko beharrezkoa zela erakunde bat eta hala egin zuten. Haiek nahi zuten garbi eta bazuten garbi Zigaren legatua edo Zigaren ondarea Nafarron guztiona zena, eta orduan horren iritzita eta horren ustekoa hala egin zuten eta egin zuten fundazio hori, ezta? Orduan fundazioaren helburuak pixka bat Zigaren figura ikertzea eta batez ere dagoen obra, zen badugu sortea zen obra dago esku publikoetan, Nafarroko gobernuak du kopuru oso garrantzitsua eta gu fundazioa naiz eta pribatua izan baina bokazio publikoa dugu, badugu bertze zati handi bat. Eta horrekin batera, orain da, zer egin behar dugun, agian gero jorratuko dugu, nola emango diogun ateraldi on bat hori denon eskura izateko, haiek nahi zuten bezalaxe Nafarroen eskura eta horren iritzita ziren, eta orduan orain guk egin behar dugu bere agindua bete. Konta eguzu Peio, nor zen Javier Ziga. Bai, Javier Ziga margolari handia dugu. Nafarroko 20. mendeko lehen erdialdean oberenetariko bat da, oberenaz baldin bada. 1877an Iruñan sortue, bera badu zuen arbasoak baztandarrak, bere aitetxe eta amatxiren partetik, berretakoak eta Elizondokoak, eta han geratu zen ere lotuta, baztanekin zen han bere paisaiaz aparte, giza paisaia, gizakiak, baztango ohiturak, baztango tradizioak, baztango herritarrak margotu zituen, zen han ikusi zuen nola baztanek mantentzen zuen aintzinako gizartea eta gizarteko bizimodua eta biziera modu puru batean, industrializazioa dela eta ia leku guztian galduta, baina baztanen oraindik 20. mendearen hasieran bizirik zegoen kutsaturik gabeko gizarte, aintzinako gizartea eta gainera euskaldunen gizartea. Eta euskaldunen sena eta Nafarren sena irudikatu zuen bere margoetan batez ere. Zeintzuk izan ziren bere bizitzako gertaerarik garrantzitsuen? Bai, bere errandugun bezalaxe, Iruñan sortua, 1877an, bere formakuntza oso interesgarria da, zeren hasi zen Iruñako eskola, arte derretako eskolan, zen izan zen formakuntza garai hartan formatzeko lekua bakarra, eta han ja hasi zen ikusi zuen bere maisutasuna eta ja hasiera-hasieratik hasi zen bere sariak irabazten, eta 1908an
aurkeztu zen San Fermingo kartel lehiaketetara. Zen Nafarroko eta batez Nafarroko eta Iruñeko arte giroa garai hartan zen oso pobrea, arras pobrea. Eta nabarmentzen zen gertakizun bakarra, gertakizun artistikoa izan zen San Fermin kartel lehiaketa. Eta horretara ikusten etortzen ziren estatutikan bertze margolariak eta bar. 1908an exekuo irabazi zuen Tejedorrerekin batera, eta orduan hasi zen pixka bat fama hartzen, eta orduan agertu zen, hori oso gauza bitxia da, agertu zen personai bat, Nikanor Urdanpileta, bere lehengusua, jatorriz Elizondokoak, baina Argentina bizi ziren indianoa, diruduna, eta orduan eskaini zion aberea beka edo mezenazgo bat errango genuke ikasteko jarraitzeko, ezta? Eta, berak baietz erran zuen eta handik joan zen Madrilgo San Fernando eskolara. Madrilgo San Fernando errege eskola hori izan zen estatu mailan zentrurik garrantzitsuena, oso formazio akademikoa, marrazkietan oinarrituta, orduan han hartu zituen gure Javier Zigak marrazketaren behar zituen tresna guziak eta elementu guziak, perspektiba, marrazketa, komposizioa, koloren nahasketa, orduan han egin zen margolarion bat, han ere izan zituen oso irakasle onak, garai hartan Moreno Carbonero, bere garaian oso famatuten enteriko bat, Garnelo, hemen Iruñan García Sartarekin egon zen, eta orduan han eman zituen 2 urte Madrilen, eta handik egon zen periplo bat Europan zehar bere maisuarekin, Garnelo, aipatutako Garnelo, momentu horretan oso maisuen artean agian maixuriko berenetariko bat, eta orduan egin zuen periplo hori ezagutzeko Holandako, Belgikako eta Alemaniako museo garrantzitsuena. Claro, gu orain hori ikusten dugu oso gauza normala. Mende hasieran hori izan zen ezoizko gauza, eta Javier Zigak izan zuen sorte hori, eta beraz bere formakuntza izan zen oso sendua, eta hori ikusten da bere margoetan. Gero, handik hori bukatuta gero, 1911an, hain zuzen ere, gantzen Parisera. Claro, Parisa zen momentu horretan munduko artegunerik garrantzitsuena, munduko artearen meka, hiriburua, eta han zeunden akademiak garrantzitsuenak. École de Beaux-Arts, arte ederretako eskolaz aparte, baina han ezin ziren iatzerritarrak sartu zen, menperatu behar zuen frantsesa, izan behar zuen errekomendazio gutun bat oso garrantzitsua. Orduan, nola hori zegoen oso zaila hor sartzeko baziren zeinbat akademiak, eta akademiak horiek izan ziren ia paraofizialak, Parisko arte ederretako eskola izango balira bezala, zeren irakasle berberak zituzten. Eta orduan egon zen Akademia Julian, Akademia Colarossi eta Akademia Gran Somiar. Batez ere Akademia Julian, hor topo egin zuen Jean-Paul Laurens, Parisen garai hartan zen margolari garrantzitsuena, bera margotu zuen Parisko udaletxea eta Parisko Panteoia, eta horrekin ere asko arras ikasi zuen, eta han zegoen ere erakusteko erakunderik garrantzitsuena eta izan zen Saloiak. Eta hori 1914 urtean izan zen Udaberriko Saloia, eta hori izan zen Saloia ofiziala garrantzitsuena, eta bera han aurkeztu zuen Elizondoko merkatua. Claro, Elizondoko merkatua hor, kontutan hartu behar dugu, Saloi horretan aurkezten ziren milaka eta milaka artistak, mundu guztietatik etorriak, amerikarrak, japoniarrak, garai hartan baziren amerikara haunitz, japoniarrak, asiako bazter guztietakoak, europarrak nola ez. Eta orduan
sartzea oso zaila zen. Zeren 2.000 edo 3.000 ziren aukeratuak, eta bertze 3.000 edo 4.000 errefuxiatuak. Oan, ziga, suertatu zen aukeratua, eta hori, adibidez, hemengo prentxan jarri zuten zer nolako meritua, gure margolari Nafarroa, ez da bakarrik Javier Zigaren lorpena eta arrakasta baizik eta Nafar guzion lorpena izan da. Oso gertakizun garrantzitsua. Eta handik aurrera, ospe handiago izan zuen. Bera, bazuen atiko bat hor Montmartren, eta bere mezenasek ordainduta, eta orduan garai hartan baziren bertze arte disiplinetakoak, bertze nafarrak, adibidez Aldabe musikaria, Castillo violin jolea, Etxauri poliglota, eta hori guzti horiek joten ziren Zigaren estudiora, hor bazegoen kale Norbenz kalean, 26. Zenbakian, eta orduan izan zen pixka bat zentrogunea, pixka bat kulturgunea ere, eta, handik, atera zen tituloarekin, baita ere Parisko akademiazko tituloekin, lehen ez dut aipatu nola Madrilgo urrezko domina eskuratu zuen San Fernandoko errege eskolan, orain bazituen Parisko akademiazko diplomak, eta den horrekin gertatzen dena da momentu batetan 1914an lehendabiziko mundu gerra piztu zen. Eta, Zigaren bizitza beti izan da egonda markaturik gerrekin. Lehendabiziko lehen mundu gerra, gero gerra zibila, Espainiako gerra zibila, orain lehen mundu gerra. Bere mezenaz arruinatu egin zen, eta bera geratu zen diru iturririk gabe, eta orduan etorri beharko zen Iruñerat, bera etorri zen, beti etortzen zen San Ferminetan, oso San Fermin zalea zen, eta gero bueltatzerakoan, itzultzerakoan berriz, piztu zen, 1914an, uztailaren ondarrean, piztu zen lehendabiziko mundu gerra. Eta handik atera behar zen, korrika presaka utzi zuen bere obra guzia Parisen, bakarrik ekarri zuen Elizondo merkatua enrollaturik, bastidorik gabe, eta han erretenitu egin zuten Hendaiako mugan, gerra amaitu arte. Eta gero, han utzi zituen obra guziak, gero bere lagunak eta bere kideak berreskuratu zituen obra hori, zen geratu ziren hainbertze ordainagiriak ordaindu gabe, eta orduan jabeak erretenitu zituen obrak. Baina lortu zuten porteroa, atezaina, pixka bat mozkortzea, eta orduan atera zituzten obra guztiak, eta gero, 1950ko hamarkadan Iruñako koralak ekarri zituen, eta hemen dugu zorionez. Obra guztiak. Bai, obra guztiak. Aipatu duzu gerrek markatu zutela pixka bat bere bizitza, Parisetik onera etorri zen lehenengo mundu gerrarekin batera, ondoren... Bai, bera ja etorri zen gero, 1914an eta 1914tik 1916ra ja Iruñan kokatzen da, hor ezkontzen da 1917an, orain duela 1 urte Eulalia Ariziarekin Elizondon ezkondu zen, eta orduan bazuen kriston fama izan zen Iruñako eta Nafarroako burgesiaren erretratista, zen erretratuetan oso ona izan zen, eta orduan, bera bazuen ere akademia, zen izan zen Nafarroan ia akademia bakarra, lehendabiziko Nabarreria kalean eta gero Zangotza kalean, ia 50 urte luze iraun zuen akademia horrek, eta orduan berak erakutsi zuen, bera ikasitakoa, Parisen ikasitakoa erakutsi zuen bera akademian, eta gero izan zen bertze urrengo margolari belaunaldiren maisua, orduan izan zen maisuaren maisua, ezta? Eta orduan, tarte horretan, 1914tik edo 15tik 1926ra izan zen oso tarte zoriontsua, izan zituen enkargo hauniz, baita ere bere maisulanak egin zituen, adibidez, Baztango biderakoa, biatikoa,
Gero erretratuak aipatu ditugu, ia genero guziak margotu zituen, bodegoiak, paisaia, teknika ere guziak, batez ere olio, baina baita ere akuarela, edo ikazziria, karbonzilioa, eta barrekoak. Eta gero 1926an hor ja dator Mozketa, zen bere izan zuen militantzia politikoa, eta hori da bertze kapitulu agian orain jorra dezakegun kapitulua, ezta? Hau, gai hau orain ez? Bai, politikoa. Oso, mai gainean dagoen gai bat, berak ere izan zuen eragina, arrau eta gero. Bai, zeren, betidanik Ziga izan zen euskal kulturaren defendatzaile sutsua, ja 1910ean euskal mugimendua hasi zenetik Iruñan batez ere, bera hor momentu horretatikan ja zegoen, zildoz kuadrilla batekin izan zen pixka bat izango zen peña bat, baina baita ez helburu politikoa bakarrik, baizik eta helburu kulturala ere. Eta orduan egin zuten lehendabiziko euskal zentroa San Jose plazan, Iruñako San Jose plazan, eta orduan bere militantzia beti bera borrokatu zuen hori duintasuna emateko euskera, berezekin euskera, baina bai bere emaztea, bai bere familia osoa, eta orduan bera ikusten zuen zer nolako zailtasunak zituzten baztandarrak hona etortzerakoan, eta garai hartan baztandar hauniz monolinguek ziren, eta orduan zer nolako ezbeharrak pasatu behar zituzten, eta orduan euskararen beharra, euskara kulturaren duintasuna, garrantzia, eta bera, afiliatu zen Eusko Alderdi Jeltzalera, izan zen zinegotzia 1920tik 23, gero etorri zen Primo de Riveraren diktadura, eta orduan moztu zen hauteskundeak, eta gero 1930tik 31, Bigarren Errepublika etorri arte ere, berriz egon zen zinegotzi lanetan. Gero ja 1926an, gerra piztu zen momentuan, hori bai dela importantea zen bera erabaki zuen hemen geratzea. Bera erraten zuen bera ez zuen egin deus txarrik, eta bera ondorio guztiekin geratuko zela. Gainera badago bertze gauza oso importantea, eta da bere emaztearen familia Aristiatarrak horiek oso gizalaguntza eman zuten errepresaliatuak zeren frankistek eta nazionalistek hartzen zuten inean lehendabiziko Gipuzkoa eta gero Bizkaia, hor sortu ziren errepresaliatu hauniz iesi nahian eta muga pasatzeko, eta baztanetik pasatzen zuten muga, eta hortiz hartu batzen zen bertzeak bertze, Aristiatarrak, Agustin, eta bere gero Feli Aristiare, eta gero bere emaztea ere Eulalia Aristia, beraz, orduan, bera nahi izan ez gero izango litzateke lehendabizikoa pasatzerakoan, eta bere erabaki zuen ondorio guziekin geratuko zela. Claro, ondorioak etorri ziren, eta 1928an, apirilaren 13. egunean, Eulalia Aristiaren urtebetetzearen egunean, atxilotu zuten, torturatu, jipoitu, handik kartzelara, espetxera pasatu zen, eta urte terdi egon zen espetxean, kartzelan. Oso eskarmentu gogorra, bizi izan zuenan, 71 urte zituen, ja edadetua, garai hartan ja adina potentea zuen, eta orduan, eta baldintza horiekin, bera hortik atera eta gero jarraitu zuen margotzen. Baina sorkuntzaren doaia galdu egin zuen. Sorkuntzaren prozesua mozten da, erabat mozten da, eta gero atera zenean, bera autokopiatu egin zuen bere obra. Baina ez zuen sortu gauza berriak. Eta, orduan, gerra izan zen erabakiorra bere prozesuan, eta bere azken
Eta paia 1929tik bera hil arte 1960an, gainera etorri zen frankismoa, diktadura latza, bera beti jeltzalea eta sekulan ez zuen uko egin bere ideologiari, eta orduan oso gaizki pasatu zen, naiz eta bera beti oso baikor zen, eta bueno, margoak ere horretaz baliatuz, bizi izan zuen bizitza baikorra eta humorez beteriko gizona zen, eta beti ikusten zituen gauza positiboak, naiz eta bera oso gaizki pasatu. Aipatu duzu hainbat teknika erabili zituela bere obrak egin ahal izateko, ikusten dugun moduan bere bizitzan gertatutako gertakari guzti horiek modu zuzenean eragin zuten, ez? Bere obren bilakaera horretan. Bai, hori da bertze lorpen handi bat, ez da, zen bai teknikatan eta bai generoetan, genero, nolabait, pintore handiko espektrua dugu, zen ia jo zituen genero guztiak, lehen aipatu dugun bezala pintura etnografikoa, horretan izan zen maixua, ez da, hor ditugu Elizondoko merkatua edo Baztango biderakoa, pintura etnologikoa zen, ez bakarrik ohiturak baizik, eta zigak jarri zion bere markoetan plus bat, eta da bere pintura dagoela simbolismoz beterik. Horrexagatik nik beti erraten dut zigaren pintura esentzien pintura eta egien pintura dela. Zer hori ikusten dugu ez bakarrik ohitura baizik eta herri baten zena. Eta gainera izan zen Nafarroatik egindako ekarpen handiena euskal margogintzara. Orduan, etnografikoa, etnologikoa, bodegoiak, erretratista, bikaina, agian etnografikoa eta erretratuen generoa dira gailentzen direnak, baina, gero ere hori bodegoiak, paisaia, orduan, ia ikutu zuen dena. Tekniketan gauza bera, nahiz eta olio gailendu, badira bertze teknikak, akuarela, ikaziria edo karbontzilloa, marrazketak, arkatzez egindakoak, orduan kartelak, hor daude San Ferminoko kartelak, 7 kartela egin zituen, 6 atera ziren garailiak lehendabiziko sariarekin. Beraz, oso pintore edo margolaria, erran dezakegu bere obra oso mardula dela eta oso osatua. Margoarekiko harreman hau, badakizuen nondik zetorkion, familian bazuen norbait honetan aditua zena, ala berari atera zitzaio? Berari, bera, hasieran izan zen autodidakta, bera bazuen ehorztetxe bat, funeraria bat, eta hor margotzen zituen bere hilkutxetan, bere lehendabiziko marrazkiak oso gazte zenean, eta gero hilkutxa horiek forratzen zen oial beltza batekin, eta orduan hor joan ziren, gero egon zen seminarioan ikasten, eta nire ikasi baino gehiago egiten zuen pupitrean denbora guztia margotu eta margotu. Arbasoak horrekin lotuta ez zuen izan, ez arbasoak, ez gero ondorengorik. Gurutze bai, orain gurutzeri buruz mintzatzen ari gara pixka bat ere, bera jarraitu zuen pixka bat zena hori, naiz eta ez heldu margolari peto-petoa izatera, baina bai jarraitu zuen, bai artearekiko zaletasuna eta baita ere margo izateko pixka bat ohitura hori. Javier Zigaren obrak aipatu duzu Parisen gelditu zirela bere garaian, baina onera ekartzea lortu egin zela, nun egon dira? Gero etorri eta gero, ja 1980an lortu genuen Nafarroko museoan areto bat egiteko zigarako. Hain zuzen ere, areto 3. pisuan 3.9 aretoa zigari eskainetako aretoa da. Eta hor badago 7 obra, haien artean Maixulana Baztango biderakoa. Hori izan zen lehendabiziko artegunea. Familiak ere momentu horretan egin zuen salerosketa, salmenta simbolikoa Nafarroko gobernuari eta
horrekin batera donazio bat, eta egin zituen orduan 40 obra eman zioten Nafarroako gobernuari. Orduan, nahiz eta 7 bakarrik zintzilikaturik egon, zuten sotuan hainbertze obrak, orain bertze 9 daude Elizondon. Orduan, bigarren pausua izan zen Elizondoko Baztango museon kokaturiko bilduma, behin betiko bilduma, bilduma iraunkorra, ez behin betikoa, zen da behin behinekoa, hain zuzen ere. Eta hori egin genuen 2010 urtean. Eta han badago 75 margolan, pixka bat alde guztietatik, Madrildik hasita, baita ere genero guztietatik, azken momentu arte, azken aldira arte, eta oso erakusketa errepresentatiboa da, zen azken finean hor daude bere bilakaera osoa isladaturik. Baina, klaro, gu orain ikusten genuena zela hori behin-behinekoa da, eta hori eman behar dugu behin-betikotasun hori eman behar diogu, eta hori da pixka bat arazoa. Orain arte, gara Iruñeko udalarekin, harremanetan, gu pentsatzen genuen Kondestable jauregian, eta egon gara urte terdi luze bat lan eginez, eta azkenean errandigute ezetz, bazirudien baietza emango zigutela, eta azkenean ezetza izan da, hor, arazo teknikoak nahi dute Kondestablea jarri behin-behineko erakusketarako, baina baita ere izan dira arazo politikoak, gu bere garaian sinatu genuen UPN-ekin, eta orain aginte talde berria, ez zuten onartu hori, gero ere Iruñeko udala bilduko izanik eta Baztango bilduko izanik haien artean ez zuten nahi Baztanetik atera eta Iruñera ekarri, nahiz eta guk pentsatzen genuen ere Baztanen ustea bertze zati bat. Hori dela eta gu nahi genuen gatazka politikatik horretatik atera. Gu nahi dugu egitea zigaren inguruko gauzak eta batez ere behinbetiko konponketa aho batez alderdi guziekin egitea. Ez da izan posiblea eta orain ikusiko dugu. Orain badago bertze aukera, Dorrea, Baztanen, Dorrea Erdiaroko Baztango dorretxe garrantzitsunetariko bat da, eta orduan konpontzen ari dira, eta orain horri bilatu behar zaio funtzio bat. Eta orduan hori agian izango zen posiblea, hor jartzea behin betiko ziga museoa ikusiko dugu, orain etorkizuna badugu pixka bat idekia, Baztango dorrea dorretxean, edo Iruñan, edo nola kudeatzen dugun hori. Obra guzti hauek kudeatzeko ardura hori duena fundazioa da. Fundazio hori bere alabak eta bere semeak sortu zuten. Ze urtean sortu zuten? 2007an, beraz orain egin dugu, orain egingo dugu martxoan urte hurrena, 10. urte hurrena. Eta orduan, zoritxarrez, lehen aipatu dudan bezalaxe, orain joan zaigu gurutze, hori izan zen familia geratzen zen alaba bakarraia, bere garaian duela 10 urte bera eta Migueltxo Zigak horiek sortu zuten fundazioa, eta orduan, orain gaude bertzekidekin, Alberto Belzunegi, Lolo Meoki eta biok, eta orduan gure erronka da, orain berritu behar dugu ere, kide berriak ere sartu, eta orduan gure erronka da, orain, behinbetiko erakusketa eta behinbetiko ziga museoa ezartzea. Lehena aipatu dudan bezalaxe, ez dakigu orain nondik, horrekin batera egin dugu, hainbertze erakusketak, adibidez Iruñan egin genuen Ziga eta Paris 2014 urtean, oso arrakastatsu suertatu zen erakusketa izan zen, 2015an egin genuen Baionan
Bueno, zoritxarrez oraindik badago muga euskaldunen artean, ezta, eta Baiona naiz eta pues bueno, oso hurbil eta herrialde bera izan, pues ziga han ez zen ezaguna. Eta orduan Euskal Museoak proposatu zigun bere obra hara eramatea, eta gu oso pozik erantzun genuen baietz. Eraman genuen, kriston arrakasta izan zuen, zen baionatarrak eta iparraldekoak sentitu zuten bere margoa bere oso hurbila zela, zen azken finean hor ikusten ari ziren euskaldunen ohiturak, eta bueno, pues hori izan dira azken bi erakusketak garrantzitsuenak. Jarraituko dugu erakusketa txikiak egiten, horrekin batera egin genuen ikerketa lana, nik atera nuen 2012 urtean Javier Ziga esentzia eta egien pintorea katalogo berria osaturik iaia 700 obraekin eta ikerketa guzia egindako liburua da, eta orduan jarraitzen dugu bere obra katalogatzen, jarraitzen dugu sakontzen eta ikertzen, eta orain erronka, pues, behin betiko Ziga Museo ezartzea eta egitea da. Erakusketa txikirik baduzu orain esku artean? Bueno, orain etorkizun hurbilean zeren egin ditugu bi horiek, Iruñakoa eta Baionakoa, baina aterako da bertzeren bat, eta horretan besatzen dugu. Badugu bertze erronka, orain egin nuen egin dokumental bat. Zen, karo, badugu ikerketak idatziak, hainbertze liburuak, ni baino lehen egindako Carmen Alegria edo Javier Zubiaurrek edo bertze batzuek egindakoak, nire ere, eta baina ez dugu dokumental ikusentzunezko hoixera. Eta orduan horretan somatzen genuen utxunea, eta orduan hurrengo pausua agian datorren urterako, edo agian agian hasiko ginateke zerbait egiten horri buruzen ikusentzunezko dokumental potente bat izango litzateke oso interesgarria. Horretarako luzatu diogu konbitea Baztango udalari eta Iruñeko udalari, eta horrein erantzunen zain gaude. Dena den obrak ikusteko aukera badugu, ez? Batetik Nafarroako Museoan. Nafarroako Museoan eta Elizondon. Bai, eta horrekin ematen dugu ikuspegi nahiko potentea zen dira 7 obra alde batetikan eta 75 obra bertzaldetikan, bada. Oso ongi Peio, oso interesgarria kontatu diguzun guztia, mila esker Xabla telebistan izatagatik eta ongi izan. Bai, nahi noen bukatu, berriz bizka bat gure omenaldi txikia egiten Gurutzeri. Gurutze izan zen oso emakume indartsua, kementsua, bera heredatu zuen aitaren gandik artearekiko zaletasuna, familiak pasatu zuen garai estuak diruaren aldetikan ere bera gantzen Orleansera lan egitera, handik Parisera, han ezagutu zuen txoko guziak, bere aitatxok margotutako txoko guziak, Montmartre, Sena, eta bera jarraitu zuen, bera zeukan indarrarekin, jarraitu zuen, helburu hori izan zen, lehen aipatu duguna, Zigaren legatua, Zigaren ondarea, Nafarren guztien eskuan jartzea. Eta hori da guk egiten diogun omenaldia momentu honetan. Mila esker eta ongi izan. Bale,